Badirudi gehi pastilla bat hartu du, gehi pilula bat hartu dudala. Me cago en Dios. Menudo kokamen. Ez dut uste, dirudi txikitan gehi marmitan erori zinela. Ba, erori nintzen, Erori Obelix bezala. Obelix. Igual gaude gorpuntza, igual. Menir. Ai, ama, Ai. kaixa. Nori izango zen asteristan hor Obelix? Bueno, barkatu zutela esan, egun hon, eguerdi hon, atxalde hon, eta gabon gure ikusentzule guztiei. Eta zuzare Asterix. Bagari txikia delako, Bai, eta rubia. egia da. Eta Obelix ilegorria da. Eta- Ai, ama gure look berria! Vale, ikusen Kaixo. zen berria, chica japonesa, en plan, flequillito, tal, no sé qué, bob, baino luzea. Ez bazabiltzaten zuten? Osea, ez bazabiltzate ikusten? Bakari da bob bat, baina atzekoa luzea. Bob. Eta da Kuntz, eta da Slay, eta da... Eta da periodo ere, bai. chica japonesa. Horixe bera. Eta zure luka, nola definituko ez nuke? Nire luka definituko nuke nire aurreko hile ekonomizatzeko modu bakarra bezala. Tintatu naiz gorriz polikulo baten liderra bezala. 2010ko puntu gorenean zeuden lesbiana guztien hile horrazkera daukat. Ez da guztiz mulet bat, baino ez badut hilea Ze mosten. urte esan duzu? 2010 tapiko. Ez. Ez, 2023. Bai, Hogeita bi, hogeita iru, jarri ziren Bai. denak hile gorria. Natalia Lakuntza, Dua Lipa, Rosalia, Charles. dena jarri zuten hile gorria. Rosalia da bai. Edo kapa bat, edo lako zerbait. Kaskarla. ¿Quién pudiera Igual asmatu dut. venir de Bueno, Baina, bueno, uste Ia gorria daukat, eta zuk flekillo hauzi dezu dena aldatu da egungarren kapitularen ostean. Ustu dut. Dena aldatu da. Dena aldatu Gauzak da. ez dira inoiz berdinak Egungarren izango. atara pasatzen Ni ja heterosexuala naiz. orain. eta ni emakume. Vale, keixa. Gaude Eta ni muz, Tailandian egon nahi. gaude muz oso divertigarri batean, ze gaur ez dugu gairik, Ez dugu gairik. baino ez dugu gaien beharrik. Oroar soziedadea bezala, ez dugu gaien beharrik. Begira, nik egin dut inkesta bat. Vale, Quorum. nori. Nire lagunekin. Totum revolutum. Quorum. Eriz bizatzen latinismo gehiago. Carpe diem. Errare humanum est. Excusatio non petita, accusatio manifesta. Ba, harin egin dut quorum bat nire lagunekin. Vale. Eta orokoran denek hau zaude. Gonbidatu ekartzen ditugunan divertigarria dela eta guai dela eta Batzutan. gonbidatu bat ekartzen dugula bertze zerbait. Mhm. Baina atalonak dira gubiok bakarrik. Eta ni... Ados nago. Notizioia ikaragarria. Nik banekian. Hala ere, torna ez badugu gonbidatu super guai bat eta kapitulo oso bat. Uste dut, Izango dela uste dut. Ez dugu grabatu oraindik. ja, egia da. Baina bibrek diete, pulsazioek, manifestazioek, kosmosaren energiak diete, oso kapitulo Kartek esan diate. Horixe da. Todo binabo. Karte diem. Asuntua da, uste dut, guztiz kopiatu beharko genuela Trixikatia modeloa, eta itzein podcastean. Gaiak Eske- irtengo dira. Pero ziri egin behar dugu gaur. Gaur, horregatik, baino hasi gara gaur, baino egungarren kapitulotik aurrera dena aldatuko da. Madonna bezala. Create a new persona. Eta Vale, orain Daniel ez dugu Egunoz gairik nota audio izango. horrekin, así Bai. que entzun ja, amaikaliz jarriko du. Create a new persona, esan nahi du. Eta da Madonnaren abesti berria. Baina gustatzen zait ze gutxinaka Madonnaren ahotsa bihurtu da Ninfowarseko Madonnaren ahotsa. Que, por cierto, persona. nik, aurreratu nuen aurreko atalean edo dola bi atal jaz oroitzen. Anuntziatu zuela Confessions on a Dance Floor B, atera du abesti bat. Ok. Atera du beste abesti... Como que ok? Oso abesti guai da? Guai bat da? Nire guztetan zai? Nik ez dut jarraitu entzuten. I egia feel esan. so free. Osea, guai da, baina como sin más. Como On the dance floor. Gero atera du beste abesti bat Miss Sabrina Carpenterrekin. Hori egia da. Nun daukat? Hemen. la lesbiana y el travesti? El travesti da Madonna. Eta Kasu nik honetan. ditu naiz igual. Nik hasi nintzen entzuten beste gurean eta utzi nion entzuteari. Bakarrik Eske nahi da- dut create a new persona. Da como bai oso diskoteka nahi dut, como oso Bai. tal, 2000ak, Mierdona. un club de no Osos. es una, de... Club de osos. izan daiteke Zer da? art club bat. Hori da. Pues de ambiente, Hori- ¿no? O sea, un club de ambiente. Vale. Hortarako egina dago disko. Nago super gorria, eta da hemen egiten delako kristoren beroa. Luar, entxufai ezaguzu Luar. aire girotua. Luar. Luar, o sea, Igor Joan da. Hori da. Aurreko atela eta gero dago, Bai. hain hasta el coño. Oain dedikatzen da, oain bihurtu da Egin- hartzaia. Eta da Pirineotan hartzak zaintzen. Egin zuen atal hori, eta zen zuen, niko porrak behar ditut. Dena Literal. perfecto. Alistatu da juventude homofoboetan. Que, Bueno, por cierto, juventude, cuidadito. Asko gustatu zaizue aurreko atala. Asko. Egungarren atala. Izugarri. Bai. Zeintzuk dira zure iturriak? Jendea eta WhatsAppa!
Hombre! WhatsAppera bidalizki guztuen mezu batzuk eskerrik asko. Eskatu eta eskatzearen ondorioz, amaieran lortu Resulta ditugu que mezuak. bidalizkigun igorrek eta esaten duen, WhatsAppera kitu edan mezu batzuk, jaja, agian gehiago badira, baina egiten dugun zozketekin 100 mezu. Bueno, la Euskal Herria irratia, bai. Eundaka mezu, cuidao. Eta haien artean, pues, dirudinez galdu daiteke flow kulturako mezuren bat. Daukazute kanal guztientzat, osea, mezu guztientzat kanal berdina, bakarri da 608 bederatzi bat, 6. Benetan badakizu buruz. 608 bederatzi bat, 6. Wow. Escucha, Bueno, irakurriko ditugu mezutxo batzuk, Bai. vale? Pertsona, eske izenak ez dakit, vale, Laidak jartzen digu. Kaixo, eskerrik asko flop kultura posible egiten duzuen guztiei, bai danera eta eneko, slay, bai kamera aintzinean daudela, bai kamera gibelean zaudeten denei. Gibelean? Luar. Atzean. Luar gibelean. Ez zenekin hau? Ez, gibelean atzean da? Gibelean, bai. Harriak ditut gibelean. No, hori beste organoa. Hori organoa da, gibelean, bastan adibeste erraten dagoela, gibelean atzean. Ai, uzen jaz mordo bat. Eliz Gibela, Ke? Eliz Gibela, ezagutzen duzu? Bat ere. Elizaren atzean. Ai, ama. Eliz Gibela, zuk ezagutzen duzu? Eliz Gibela? Vale. Perfecto. Beste atal Monarchs. Ai, ama. Baina hau laida da ondikan? Bai. Musu bat laida entzat. Mila esker Laida, Hoxe una da. segartzen dugu zorionak flop kulturari 100. atalagatik. Urteak daramatzat plataforma berdean atalak entzuten eta Durangoko azokan kaspela erosteko asmo nuen, baina ez zintuztean topatu. Hor egon ginen, Horixe hor da. egon ginen zuzeneko bat egiten. Baina Unas ez gene- non zeunden, Baina ez zeuden txepelik. non zeunden. Egia da. Que por cierto, ideia guai da, udarako showetara eramango dituzu esaltzeko, eskerrik asko 100 ataloengatik, eta ja beste 100 lortzen dituzuen, espero beste 100 egitea, eta ideia ona da, showetara eramatea kaspelak. Flop kulturarena? Bai. Si eske gero egiten dugu showa eta jende etortzen den plan, buah, flop kultura me encanta. Egia da. Eta hor da momentu esateko, erosik aspela. 20 euro. Zuzenean 20 euro. Nor gehiago, garaztik esaten digu, kaixo arratia aldetik. Arratia non dago? Irratiaren ondoan. Arratia. Jakin- Kagefugeko rektan gabaga. Hori nire beste audio gogokoena da, ez daukat sampleatuta handikat, musu handi bat. Jakin Kagefuga. ezatzen nik saio guztiak ikusten ditu dala. Ikusi, ez entzun. Ai, ama. Slay, garazi. Hasieratik jarratzen zaituztet. 0 programetik lehenengo adreilua garazik. Horixe da. Eskerrik Marsha asko, benetan, gure Pilonson. Marsha Pilonson da Garazi garazi. da, musu handi bat zuetzat baitea. Maili jartzen digo, jaska. Jaskas, Nola zer? traola. Traola, Traola. flop kulturakarekin. Lizarratik entzuten dut eta egunerokoan Zein da hashtaga? flop kultura. Belusten ez la hashtag lizarratik Ez, entzuten. Ez da. Traola flop kultura, lizarratik entzuten dut eta egunerokoan arnasgune divino bat eta marikita herritar honentzako. Marikitakien? Maili. Bale. Gora maili, gora herriko marikita, gora lizarra. Duela gutxo ginen gu lizarran. Egia da. Espata bat forjatzen. Que a gusto. Forja. El Club de la El Forja. Club de la El Club Forja. de la Herradura. Ego ginen, Zoragarria. bastante slay egia esan. Bai. Eta iratik esaten dugu, epa, azken atala entzuten ari naiz, eta mezua bidaltzeko eskau duzuenez, zer muzkotxean teorikoa? 6 edo 7 aldiz. Kotxearen teorikoaren ninguna hitz egin behar Venga. dut. Hau da gure azkenengo fan mesua. Bai, bueno, esatu Me baino. cago en la mar, Nire basi chaval. azteate, Sevilla dan fatxerioan, musu potolo bat. Ai, ama. Irati, zer izara Sevillan? Horixe da. The fuck are you doing Sevillan? Konta egozu. Zergatik zaude Sevillan, nork zaitu lotuta hor, Horixe da. nork zaitu, norezetan da, retenida hor. Baitua. Zergatik zaude Sevillan? Bai. Zer ematen dizu Sevillak? Zer muz teorikoa? Urbildu pixka bat zaudozu urruti. Vale, niri gatatu zaizkit gauza mordo bat. Bizitzan. Bizitzan, orokorrean. Bizitza bastante pasio bat daukat. Vale, ya está, hori esan txistea. Baina, culo? tengo un culo. Baina ez duraz da tragon. No. Da, etxon. Etxon. Orduan, teorikoa. Teorikoa pasaden hilabetearen 29 zen, apirilako eta Aha, behatzi. Apirilako eta behatzi negon ni zitatua teorikora. Eta zitatu nintunean esan nuen, ai karamba, harrapatu dit nire lagunekin egin behar dudan bidaia baten erdian. Orduan, nire lagunekin egindako bidaia lehenago bukatu behar dut etortzeko. Joan nintzen nire lagunekin Bartzelonara. Bueno, ez hilu hartzen 30, tampoko. Bai, egun bat, kendu zidan. Joan nintzen Bartzelonara, eta nire lagunek eta biok pixka bat zuk egin zenueraren hildora, joan zinenean Erasmusera eta berbizi zituzunean esperientzia modu bat lagunek, unibertsitateko lagunek eta biok asko
geramagun elkar ikusi gabe, eta erabaki genuen pixka bat berpiztea, nerabezaroaren magia hori, eta gure bizitza estiloa pixka bat adaptatzea duen egon ginen pelikulak ikusten, egon ginen jaten eta edaten mordo bat, eta ateratzen ginen, eta erosiko dugu sangria pixkatxo bat, eta erosiko dugu merendatzeko ez dakiz zer, eta erosiko dugu pizza bat afaltzeko, eta jango dugu txinatarra, gare berriro gazteak, gare berriro nerabe terso, eta batzuk. Resulta que ez. Porque honen ostean, ni itzuli nintzen Barcelonatik trenean, eta hurrengo goizean neukan teorikoa, eta egon nintzen ensaiatzen tesak pertsona ero bat bezala, que por cierto ez nuen aprobatu izango egingo banu, baina nuen egin, zagatik nuen egin, ze hurrengo egunean jeikin nintzen, nire bizitzan izan dudan gastroenteritis okerrenarekin. Baina niri deitu ninduztun telefonok. Nintzen pertsona bat. Tu ni flipatu nuen. Nekien. Begira, nire lagun bati numeratu nion aurreko egunean jan nuen guztia, eta ez dago ondo, zeren da. Pertsona askoren artean elkarbanatzeko janaria erosten duzunean, perfil asko daude. Eta dago perfil bat oso ugaria dela, erosi dugu gioza razino bat 8 daude, eta 5 pertsona gara, jango dut bat. Hor matematika faiatzen hasten da. Zer duan, jendeak usten ditu 3 gioza platerean eta nik jaten ditut. Eta da, honen euneko 30, ez naiz partekatzeko ona, ze jaten dut dena. No, hori badakit. Orduan, jan nuen janari mordo bat, eta aurkitu nuen nire burua, sorgin baten kaldero burbujeante bat bezala, nire oean botator dela. Osea, nik ikusten nuen ke berdea nire ahotik iratetzen, ze ez nengoen bat ere ondo, nire gorputzari sartu nion guztiz irreala den janari eta edari kopuru bat, hemendik 1000 esker Don Simon sangriari. Eta jeikin nintzen teorikoaren egunean, Don Simon. De milagro. Don Simon sangria tinto de verano. Eta ez duten erosik sangria on bat. Ez? Vale. Bestela igual teorikora joan izango nintzen. Baina jeikin nintzen, begiak irekin dituen segunduan esan nuen zerbait oso txarra egin dut. Zerbait oso txarra gertatu da hemen. Joan nintzen komunera eta gertatu zen hau. Eta gero beste egun guztian zehar izan nintzen gizaki baten 15% gehienez. Ezin nintzen jeiki, ezin nuen hitz egin, ezin nuen arnasik hartu negoen gemitzen nire behan. Arnaz hartzearen zeneukan hainbeste min, bai buruan, bai tripan, kesan nuen ezin da. Eta orduan neukan lana arratsaldean eta teorikoa goizean. Deitu behar izan nuen 2 tokietara, ez nik joala esateko. Lanean oso arazo gutxi, esan beharra dago, baina teorikoan esan zidaten, no pigi, Delta Work esaten duen bezala, behar dezu, justifikante bat, behar dezu ziurtagiri bat, gaurko datarekin. Eta ni esin nintzen mugitu, eta esan nuen, a tomar por culo. Ez dit konvokatoria pasako, ze dirua galduko dut, joan nintzen arrastaka, ospitxalera, baina esaten dudanean arrastaka da, ospitxala nire txetik 10 minutura 25 tarda honitxuan. Eta joan nintzen guztiz kristo bat egin ja, arropa jantzitan nire pijamaren gainean, joan nintzen konsultora, esan nean supergaizki jeikina izta behar dut justifikante bat kotxearen teorikorako, eman zidan justifikantea, eta errezeta batzuk ematen ari zizkidan bitartean esan nuen, no, itxoin, komunera joan behar dut. Eta konsulta erdian joan nintzen komunera, eta gero ireten nintzen, joan nintzen farmazia batera nire medikamenduen bila, eta zegoen munduko pertsonaik astunena mostradorian, eskatu zitsuela bere amonantzako pardel batzuk duela 3 aste eta ondikan esian helduke, oie, animo asko, horrea seputada bat da, eta biharko ditzu pardelak emakumiak. Oin bai, ninegoen farmazietan jartzen den aulkia, helduentzat, agureentzat, hor botata, baino botata, en plan, slime bat izango banitzu bezala, eta amaitu zuen pertsona horrek, eta jeikin nintzenean mostradorera joateko farmaziara nire medikuntza beharrezkoen bila, mundu osoa hasi zen bueltak ematen, eta esan nion farmaziako tipuai, emango zenidake basotxo batur, mesedez? Eman zidan basotxo batur, eta esan nion, eske ondikan ez dut aguantazen, joan naiteke komunera, mesezen zian, bai, al fondo. Eta farmazia horretako langileen komunean egin nuen batera, botaka eta kaka. Eta gero joan nintzen etxera arrastaka berriz ere, eta aurkeztu nuen zertifikatu autoeskolan, eta esan zidaten, no, zertifikatu hori ez da, ez du balio.
Guardia Zibila. Eta hau izan da nire historia teorikoarekin. Eta Kotxearen azkenean? teorikoarekin. No, azkenean bueltaka egon nintzen, zen zertifikatuak nola ez duela balio, eta zen, no, ez du balio, bakarrik jarri du kontsultara joan zazela, baina ez du jartzen gaixorik zaudela. Eta ni, baitxoin, deitu nuen ospitalera eta zentziaten, bakarrik egiten dugu zertifikado hori, ze ezin da banatu informazioa paziente baten osasunaren inguruan. Bakarrik jakin dezake zure osasun egoera, zure medikoak eta zure buruak. Eta nik esan nuen, eta deitu nuen, autoeskolara, que ezin da banatu informazioa, que hau ilegala, eta zentziatan, guri beti ematen digute zertifikado bat jartzen duena que está indispuesto. Y yo llamo otra vez y, jarri dezakezu mesede zertifikatuan que estoy indispuesto. Esetz, que bakarrik hori edo baja voluntaria. Mind you, ni oean botata hitz egiteko gaitasuna akumulatzen. Eske, en plan, dei baten da beste burokrazia da deiaren batean, violentzia. 20 minutu itxaroten berriro ere hitz egiteko gaitasuna egiteko. Burokrazia da violentzia. Azkenean lortu nuen. Baina burokrazia violentzia. Bada violentzia. Bada Es que violentzia, fuerte. aposta eginda dago, klasista da, oskurantista da, eta dago eginda aposta, jende pobre vulnerableari etekina ateratzeko. Total. Bai. Total. Zeni izango banitz Carmen Lomana, bidaliko nuke Wilson, bere kotxean, eta eramango ninduke horrela bolandetan, eta esan jarri papelitua, eta ez badute ondo idatzi, etorriko zare zu berriro, zenia beratxa naiz eta gongo naiz etxean, edo medikoa etorriko da nire etxera, berdin zaigu. Orduan, bidai oso traumatikoa izan nuen, gastroenteritisarekin oso gaizki pasan nuen. Posten naiz 3 kilo galdu ditudalako igual pixka bat, bai. Igual itxusia da esatea, baino zerbait atera behar dut esperientzia zital. Esperientzia zital ontatik zerbait atera behar dut, eta atera naiz nire oetik, nire klaustrotik, periodo. Atera naiz. Ni txikitan izan nuen institutuan negoela, eta irakasle batek, historiako irakasle batek esan zidan, bueno, pero habrás adelgazado, ¿no? Todo binabo. Eske gertatzen da. Apendizitisean berdina baina gertatzen zaidan. Baina hori zin inori esan eta ere gutxeago nera bebatek. No, oso itxusia da esateko. Oso itxusia da, baina apendizitisean bebai oso gaizki pasan eban, izugarriko mina eta penuria pasan eban, baina amaieran itxaroten neukan notizia on bakarra da kilo sorta bat galdu ditut. Eta itxusia da, baina da dagoen bakarra. Orduan hori pasatu zait, gastroenteritisarekin. Eta beste hainbat mierdaren inguruan hitz egiteko. Prest nago gaurko programan zeianago guztiz osatuta, eskerrik asko. Vale. Zuen kezkangatik. Mierda batetik zebertze mierdara bago nik ditut buruan. Esan bat. L edo M. Esan nahi duzuna. Esan zu? Bai, nahi duzu lunaki. Lunaki! Vale, a ver, nik... A ver, no esten doan hau. Esan dut nik? A ver, eske nik ez dut haterra izan nahi. Nik bai. Eta uste dut pertsona honek jasatzen duen gorrotoa gehiagizkoa dela. Zer gaitik. Porque, tío, Twitterreko marikoiak eta dira nazkagarriak. Eta igual ez du hainbertzen merezi. Gizonekin ez. That's the whole point. Baina ez zai ez delako importa. Vale, baina gora ez segunda pasan astean Justin Bieberrekin denak egon dela vamos, dándolo... Jaso du gorrotoa Justin Bieberrek bebai, Zinbeste. Lunakik baino gehiago, porque famatua da Justin Bieber. Ja, baino ez. Lunakiren ajebia da. Orain bai, Lunaki. Hau esan da, disclaimera beginda. Lunaki flop kompulsibo bat da, ez daki aurrera jarraitzen ridikulua egin gabe, eta horrela izan da hasi zenetik. Empatizatzen dut berarekin, artista galdu bat den einean, eta dabilen einean, bere identitate guztia etengabe aldatzen, ze fundamentalki ez du gustoko egiten duena, ze nire iritziz fundamentalki ez du talenturik, baino ez gare hor sartu behar. Ze talentuarena subjektiboa. Horregatik. Baino bere azkenengo hita izan da Ruth empoderadarekin... no, baina itxaron. Lehenengo albuma? Lehenengo albuma. Oh, venga. Atera du bere, venga. ez dakitzen magarren album berria, bai, gehitzen dela Luna. Flipas. Hora hitzen ingo dugu gauz askoren inguruan. Hainbat abesti ditu, dik denak ez dut entzun, ez dut urdaiek. Hori entzuteko. Ni saiatu nintzen eta gogorre da, Ez que ez da gorrotagarriki entretenigarria. Es que incluso diskoren kabestirik onena da Bomba de Amor. Imagínate. Es una bomba de amor. Te voy a matar. Bueno. Tira de la bomba. Fuerteena da. Bai. A ver, niretzat fuerteena da portada. Portada oso fuertea da. Portada baino are fuerteagoa da bera defendatzen portada. Vale. Portada. Bilatuko guztu favorez? Edo bilatuko nik? Nun. Bai, bilatu. Esan nuen programa honetan duela kapitulo asko oso erabilgarria da izatea norbait gorrotagarria zure bizitzan. Gorrotatzen dut Amaia Montero, gorrotatzen dut Nati Peluso eta gorrotatzen dut Lunaki, eskerrik asko etortzeagatik. Nun dago? Hemen.
Hau Lunakiren album berria baino hobea da. Hau da portada. Lunakiren vale? album berria Luna. Eta zer agertzen da? Pues la luna. Eta 4 letra, eta bera agertzen da, eta adimen artifizialez egindiko Vale. una especie de panoramika sloppy. Baina hor ja ongi, Hor ikusten da beto. Luna. Your name is not Moon, Bueno, okay? bestela zuek ere bilatu interneten, no? En plan, hortarako duzu mobila guzti. Bai, eta kotxean ari bazarete ezabitzate ikusten. Hori da, orduan bilatu. Bueno, berak atera zuen portada hau dela Choices, gauzak diren bezala, oso itxusia. Bai. Oso itxusia, oso 2016, baina como gaizki, osea, como Bai, gauza bat bai, bai, bai. zentzurik gabe. Badakitu zer ematen duen? Ematen du Disney Channeleko pelikulan artista batek aterako zuen albuma. Badakitu, en plan, fikziozko album Bai. bat ematen du, nire Bai, ustez. bai. En plan, pentsatu dutela oso gutxi porque ez da benetakoa. Baina Hori eske da. hau benetakoa da. Hori da. Bai. Total, orduan, egonda egin du, como, ez dakit podcast bat, edo Elkarrizketa bat. elkarrizketa bat egin Bai. du, bere diskoaren inguruan, Ikusi da zu tipo hori. JJ. Ez dakit nor den baino dabil, espero aposta egitea. Ze dabil tratatzen Lunakiren repertorio artistikoa izango balitz bezala la Biblia, eta honekin zer esan nahi duzu? A ver, eta es que gauza bat, nire kezka da, JJ da como TikToker bat, en plan, como sin más, Lady Vale. Gagaren oso fana, eta egiten ditu como bideoak eta no seke. Mhm. Eta nik uste dela, como lehenengo aldia artista batek, eski nik imaginatzen dut, berak eskatu diola elkarrizketa hori egitea. Lunakik eskatu diola, No, bai. Osea, eta oran beratzen como, bueno, pues egin marko dut elkarrizketa hau, no? Bai. Eta oran beratzen como, bai, ze interesgarria zure musika. Vale, Lunaki egon da bere portada defendatzen, eta hitz egiten hateraren inguruan, eta nola egon den diskoaren produkzioa 3 aste geldituta, ze berak breakdown bat izan dut portadarekin, ze fan egitzidein gustatzen portada. Bai, como en el Eta Benito berak Fest, esan zuen, 3 aste betan, cuanto más lo miraba, más me gustaba. Eta ni, perfecto, hori da fanak entzutea, eslei. Bai. Total, berak esan du? Es que, gainera egiten du como oso modu divertigarrian, en plan, portada gusten zait, bai, adimen artifiziala erabili dut portadan? Bai. Pertsona maltzurra naiz? Ez naiz Claro. pertsona maltzurra. Pentsatu Zer dioso, bai, adimen artifiziala erabili dut, ze, hartu nezake errealitateko argazki bat, baina nik ez du nahi Saturno agertzea olako punto txuri txiki bat, nire nuen fantasia, eta orduan, fondoa egiteko, Bai. adimen artifiziala erabili behar izan du. Ez baitago beste modurik ilustratzeko planeta bat. Ez lehi, ez Orduan, en hori plan, no, behar dut. ez que Ezin ezin da. duzu egin PNG bilatu, Marte, Bai. PNG. Edo kontratatu portadak egiten dakien norbait. Berak esan du, pertsonek egin dutela lana hemen, eta pertsonek kobratu dutela portada begiteagatik. Pues ya me jodería. Pues ez lukete kobratu beharko, hori da. Soinekoa da, que soinekoa ere da. Ja, da soineko gris bat con moon print. Dirudi como hori, Planet ilargia, print, porque bai. bera ditzen da Lunaki. Ez dakit, harrapatu dezuten Claro, metafora. Lunaki diskoa ditzen da Luna, Claro. bera da ilargia. Eta Luna da gauza bat zeruan dagoena. Orduan Que esan du, ai ama, hau nire izenaren berdina Que es da. que hori ere defendatu du, porque izan du, Bai. eskin nahi nuen diskoa izatea mundu guztiarentzat aurre batek eta heldu batek ulertzen du Luna. Bai. Eta ez nuen jarri behar una luna de carglass, de kotxe. Badakizu, orduan aukeratu dut ilargia jartzea, ze bestela metafora pixka bat komplexua Que bilakatzen soineko zen. Ana Lokinek egin du. Espero dut Ana Lokinek ez egin izana espreski berarentzat hori. Bai, edo ez egitea... Oye, izatea como de stock. Bai, Bai, ematen daude stok. Portada, Bazofion. Abestiak? abestia, Abestiak? titulo, abestia? Luna. Baina gero gainera Bai. da como bera defendatzen hori. Bai. Osea, Bai. en plan, defendatzen que nahi zuen zerbait simple, nahi zuen zerbait mundu guztiaretzen, nahi zuen zerbait como historian mantenduko dena eta hemendik urte batzuetara jendeak entzungo duena, go for it with the delusion, Bai, bai, we bai. love a good delusion, Bai. baina Ez da gertatu behar. ez da gertu. Ez da gertatu behar, nor gogoratuko? Gogoratuko da gehiago Ruth. Bueno, es que hori da Gogoratuko da bigarren gehiago partea. Ruth. Atera, osea, zegoenan como en toda esta voragine de disko atera dut, inori ez gustatzen, portada, ez abestiak, ez deus, porque da bazofia bat. Eta esaten duzu, pertsona honek ezin du aurkitu modua gehiago ridikulizatzeko bere burua. Eta hor dator Lunakiren benetako genioa. Eta esatu du, no, badago bide bat. Exacto. Sotano berri bat aurkitzeko nire Exacto, porrotean. exacto. Me cago en la leche. Eta orduan Esplikatuko agertzen da Ruth la empoderada. Ruth, azteko diskriber txiki bat, pertsonen azkagarria da. Pertsonek baitu alegato desente animalien aurkako tratu txarren inguruan. Bai, eta, quiero decir, Let's talk about that. gemelobersoko parte da orduan. Ja, Let's talk azteko- about that. Da pertsona bat, baukadala kondizio bat. El síndrome de Txikitxoa da. Silver Russell. Diela bi zientifiko egin zutela, eta bat, eta hau da, berak bere bizitzen egin duen txiste bakarra, orduan... No, kudos. baitu txiste desente. Bai.
porque niri me encanta, en plan, el que juega con fuego se ahoga. Bai, o tengo los pelos de piel. Baina horri ez nion emango txiste balioa, No. zeberak egiten du nahi gabe. Baina Silver eta Sindrome bai egin Bai. zuen nahita. Bueno, eta total, que pertsona honek atera du abesti bat, berak zukan abesti bat ditzen zela, empoderada, uste dut ditzen zela? Bai. Me siento empoderada, eta ere egin du bertsio bat, como, lit, como a Bai. piano, en plan, no, itxaron, ya ez nago aldunduta. Ke gauza bat esan behar dizut. Eta azten da, como abesten. Bai. Nire ez abeslaria, nire egitu dut mierda puta bat, baino, ni onartzen du. Orduan, Rutek atera du abesti hau bere Redemption arkoa aldarrikatzeko, eta agertzen da publikazio bat Twitterren, Luna Kirena esaten, ai Zitatzen. ama, zeinen lotxagarria da zuk horrela publikatu izan da abesti hau, jakinda nik abesti hau zuzendu, idatzi, eta konposatu dudala, eta kredituetan jarri gabe. Hemen dago hainbeste egiteko, zeren eta lehen da bizi, de la que t'has librao. Osea, Ruth empoderada, que De la atera que du t'has mierda librado. hori, Bai. ez dizu krediturik eman, eskerrik asko. De la que t'has librao. Ze Krediturik gainera, ez ematagatik. bebai esaten du, ez didazu ordaindu. Que hor badago arazo hor badago bat. arazo Hor bat, igual bai noski. kejau zeike, baina Bai. ez kejau publikoan. Ez que oin mundu osuak daki, egon zarela lanian, con la Ruth empoderada, eta indiotzezula abesti bat, eta gainera, que te ha chuleao. Eta gainera, La Ruth empoderada. eta gero gainera sentitzen dut, baina zuk idatzi duzula letra hori. Zuk idatzi duzula letra hori. Punto problematiko bat daukat. Ruth empoderaren abestia entzuterakoan, eta jakiterakoan Lunakik egin duela, nik ikusten dut Lunakiren azarna alde guztietan. Da, konturatzen zarenean deke Diamonds idasi zuen siak. Oso sia da. Bai, bai. Abesti hau super sia da, oso super Lunaki da, Bai. barkatu. Zehazteko bideoklipa dena txuri piano batekin, dantza interpretatibo batekin, como metafora sakon bat egiteko saiakera hau egingo zuen 6 urteko persona Bai, bai, batek. bai, Vale, bai, esango bai. nuke, no, abesti sakon, vamos a poner un pianito y una persona bailando como Mystic. Bai. Eta Baina hori, gero, movida gainera jarraitu du. eta letra bebai da super Lunaki, eta egiten du Lunakik egiten du gauza bat, nik uste dela oso graciosa. Dela bestiaren lehenengo bersoa dela, me sentí empoderada, fue difícil llegar, me vendieron diamantes que no eran de verdad. El diamante era yo, porque yo... el diamante era yo, no sé qué, no sé cuántos, yo tengo algo que es muy raro. Yo tengo un corazón. Eta claro, daukotzu Ruth empoderada, bere sindrome zoragarriarekin kamara begiratzen. Yo tengo algo que es muy raro. Eta oso graziosua iruditzen zait. Mucho bat hemendik BA. Total, que movida jarritu da aurrera, que si zuzenak TikToken, como oso ridikula. Lunaki igotzen bideo bat abeste merarekin, en plan, bere etxean. Rollo Es que- urtarrilan egon ziren ere etxean, erakutsi nizun abestia, no sé qué. Gero momentu batean, como Ruth hemen eserita altzoan. Bai, Rollo. Papa Noel bezala. Zen, da como- empodera, eta Ruth, eta empodera. Bai, nire arazo fundamentala heavy, da, artista bezala zure burua hartzen badezu erdiserio. Azteko ez diozu egiten abestia Ruti. Pa empezar. Liesteko. Eta bigarrengoz, ez duzu jartzen zure burua Ruten maila berdinean. Ezin dezu egin direkto bat berarekin, hitz egin berarekin, hartu serio dioena, ze gainera direkto guztiak dira Rut berriro ere txuleatzen, esaten no, baina zuk egin zenuen abestia niretzako nahi zenulako opari bat bezala. Eta Lunaki ez, eta bera, nik ulertu nuen baietz, txao, ksk, ez dago argumentorik. Ja. Badakitu, da, oso gauza ridikulo bat, eta uste dut, hau dela, uste dut, Lunakik berak bakarrik, bere hilobia akabatu duela, eta barruan sartu dela, eta etzan dela, eta indagoela Ruth gaur gainean. En plan, me Ja. siento empodera. Niri gainera, aipatu behar dut, niri Lunaki asko gustatzen zitzaidala. Egin zuenean zait jaien baga, Eta gero ere jarritu, gustatzen zait. Bai, egin ez ditu gauzak, ribotril, voy a morir, bai. Ikusi genuen behin zuzenean, eventu batean, Bai. eta abestu zuen, eta niri me encantó, eta bere luka, eta dena. Ez que bera oso guai da, ez dakit zergatik gero, a ber, que, aurrera esaten dudan hau, artista bezala, zuk egin dezakezu nahi duzuna. Eta gora, experimentatzea, probatzea, eta mierdak egitea, porque egin behar ditugu mierdak ere, eta experimentatu behar Bai. dugu. Orain bai, mierdak egiten ditugunean, ulertu dezakegu ere, jendeari ez gustatzen. Horixe da. Eta orduan, gero, zu duzunean, como, Lunaki izan da oso apurtzailea, oso autotune, oso como iluna, como estetika super increíble bat, eta orain nahi duztu egin, como musika hau, como oso, jo kezetak nola deitu, como tal. Bai, como profund. Nahi dute serio, Lunakiren arazoa da dabilela momentu orotan jendiari suplikatzen Lunaki serio hartzeko. Claro, En plan, o mesedez sea, hartu nazazute serio, voy a hacer una canción con Ruth. zure fanek nahi duguna da, como, en plan, quémame el pito en la espalda, Horixe da. estoy a punto de correrme, no sé qué, Bai. bere letrak, eta gero batean da, como,
orain ez naiz jainko saba. Bai, orain naiz Izaki kantante... bat, eta como, ok, ikusten zaitut, Bai. ulertzen zaitut, baina ez gustoko. Botan induten Benidorm festetik autotunea erabiltzetik eta artista bezala honek ganako erantzun logiko bakarra da, no, urdengo urtean itzuliko naiz autotun gabe. Es que me portaré bien, me portaré bien. Bai. Es que hori me jode. Zure Osea, mierda da. autotunaren movida guzti hau, eta bera autotuna defendatzen, eta no Bai. seke, eta bi urte beran dago, no, oraitzu nire autotunerik ebeze, oraingo nire produktuak ez du autotunerik behar. Rata inmunda. Barkatu. Oye, es que Eta- ya iruditzen zait como lotxagarria. Bai. Gainera egiteko, sentitzen dut berriz ere, hori. Bai. Que me quieras es una bomba de... Tote Fernández. Sentitzen dut, norbait baldin bada bere fana sentitzen dut, hau esatea, pues whatever. Eta esan behar dut Ya gauza está. bat, hau zure belarrietara heltzen bada itzultzaile baten bidez edo lo que sea Lunaki kaixo egunen zer modu zaude. Nahi dut esan zerbait Lunakiren alde. Lunaki identidade artistiko oso baliotsu bat dauka. Lunakiren unibertsoa, Lunakiren imagineria oso unikoa, oso interesgarria eta oso ona da, ze da hori. Modelo hau de musika erdi urbanilla, erdi elektronikoa, de cigarros, cuchillos, badakitzu, como de niña loca, como de Harley Quinn, eta horrek badauko balio artistiko oso importante bat, aterazena septiembren, eta bere bombazo osoa izan zuen, con voy a morir, con no sé qué, he quemado un coche, ¿qué te parece? Hori oso letragon bat da, eta oso universo bere bat dauka, eta erabili dezake oso ondo. Empeñatzen da, ridikulua aitan. Zedena die serio, erabaki pertsonalak. Berak erabakitzen dau, no, ez duten nahi autotunea, egingo dut nahi dutena. Berak erabakitzen dau, no, hain serio hartzeko, jarri behar dut tipo bat piano batekin, eta nik jantzi como un vestido de gala. Eta hori die, ez dauko ekiporik, pertsona honek. Da pixka bat ere, eta konparazioa egitea, como gainera encima es como buena comparación, baina da pixka bat Lady Gaga aterazunean joan. Eta da como, bai, artista serio naiz, eta bestu ezaketa como, badakigu. Pero queremos el circo. Baina, sí, queremos el circo. Bai. Queremos el circo. Eta ni joan superfana naiz, baina ikusten dut publiko mainstreamak edo jendazok ez derostea joan. Hori da. Gustoko ez izatea, Eta- porque ez da espero duguna eta nahi duguna. Eta zu artista bezala egin dezakezu joan, eta dena perfecto, eta lideak egin zuen joan, eta egon zen urteak era horrekin. Bai. Perfecto. Baina lortu behar duzu ere, zure fanek hau nahi izatea. Hori da, eta artista bezala oso impulso humano bat da, esatea, ama sartu naute kaxa baten barruan ireten behar dut. Bai. Izan zure momentua egin nahi dezuna, baina guri gustatzen zitzaigun kaxa, Hori da. eta azkenean prozesatu behar dezu zure lana, momentu batzutan lan bat bezala, eta zure restaurantean jendeak nahi baditxu makarroiak, por muy cansadak estes, emaiozu jendeai nahi duena. Olaien arte egon zinan hemen, eta aterazunean zerrautxa esaten zuen, en plan, eske nik egin dudan musika hau badakit ez dela como salgarriena. en Baina plan. indut niretzat. Ni uste delako egin dut, eta Bai. jazta. Baina eski Lunakik ez du egiten beretzat. Ja. Lunakik dabil oiuka. Bai. Oiuka, en plan, Mercedes, hain dut nahi zen dudena, Mercedes, hain Gainera da kasu. como que- Rut! Nere sensazioa da como que ikusten duan ero da como saiatzen como en plan ai, baina nik egin dut hau porque eta como que guai dago zure obra defendatzea, baina llega un punto que da como ya ez da defendatzea, ya da como suplikatzea. Eta osea. sabitz defendatzen indozula un álbum que se llama Luna porque te llamas Luna, eta argazkia da ilargian, eta etorkizunean nahi dozu adierazi giriek aterako dutela abesti bat ilargian turistak direnean. Eta hori zure albumarekin ez dauka zerikusirik, zure albuma da mi palabra favorita es iglu. Ez duzun dezu abesti hori? Bai. Iglu. Sin más, que egin nahi Kalera. duzuna, baina gero ere, pues ya está. Kalera. Jarraitu zure bizitzarekin, eta Bai. jarraitu zure diskoarekin, eta go for it, eta ya está. Eta, oie, basabitz emoten Eta zeitz izango egiteko, dituzu fanak- irrelevante ez zara. Hori da. Hori egia da, irrelevante ez zara. Izango Oso zure relevante fanak zara eta, nire bizitzan. Jendeari gustatuko zaio zure diskoa, badena perfecto. I am obsessed with Lunaki. Ya está. Obsessed. Urrengo mierda. Ez aidazu. Met Gala Todo mi edo la gala de la mierda. Met Gala. A ver, Met Gala, berriz norbetik ez bago gutzen badugu atal oso bat Met Galari buruz hitz egiten. Met Bai. Gala da urtero New Yorken egiten den gala bat, modarentzat oso garrantzitsua dena, Anna Wintourrek antolatua, no seke, bueno, urtero tematika bat, eta no seke. Aurtengo tematika, fashion is art. Jode, txori bat. Hainbat gauza honekin, Vale, esan. ez dakit nondik hasi. Niretzat izan da mierda bat, eta izan da berriz ere ikustea, atzerapenaldi batean gaudela. Alde batetik, bai, beste aldetik, niri asko pozten nau atzera pauso bat ematea, eta Met Gala ez izatea jende mainstream heterosexualaren Drag Race kapitulo bat. Baniz nagoa dos. Ni bai, zeren eta atzerapen adierazpen bat egonda notablea. Ez dituzte eraman drag queenik, eta egonda zirko gutxiago
alfombra gorriaren gainean, baina eski uste dut oinarte egon den zirko alfombra gorriaren gainean, zela oso gauza mediatiko basiko bat. Nik ez dut ikusi nahi Jared Leto katakumez jantzita. Nik bai. Bai? Bai. Uste duzu genuinoki ona dela kulturarentzat izatea celebrity hauen ekipo guztiak pentsatzen ea zein izango den look viralena, como si fuera una hamburguesa smash? Bai. Bai, eh? Bai. Bale, bai, egin dezakegu da inguruan. Bai, nire uste... Nik daukan dira zalantzak. Uste dut, modaren industria pixka bat pribatuagoa izatea pozgarria dela. Niretzat ez, niretzat modaren industria da mierda bat. Modaren industria da zerbait, pues, badakigu oso sexista, oso klasista, oso klasista, dena nazkagarria, dena gorputz argalak, dena super sobrio eta super fascista eta super tal, no? Eta orduan, niretzat kamparen urtea, eta bueno, aurreko urte batzuk ere Heavenly Bodies eta bar, izan zen como arnasgune bat, porque, a ver, jarretzen zuen izaten como gauza guzti hauek, ez? Bai. Zirkismo bat, sabes? Eta irizten zen como momentu bat, como, vale, en plan, ongi pasa dezakegu modarekin, ez da dena como aspergarria izan behar. Vale, hor daukatzen puntu bat, bai. Ematen zaio balorea denean aspergarria eta denean como, oh, high fashion. Bai. Eta da, como nik uste nahi dut, Celine Dion, luma batekin, zirudiela izma, eta da, perfecto. Edo Lady Gagaren performantza, edo Rihanna soineko hori borrekin, edo igual, zait, zirkoa horiek nahi dut ikusi, eta guai da, como... Porque da, como Drag Racen kapitulu bat ikustea, baina ikustea, como... Bai, Celebrity Drag Race. Celebrity hauek, en plan, wow, en plan, ze guai, keda pixka bat Lady Gaga egiten zuena bakarrik. Hasieran eta gero 2010etan dena zen zirko. Bai, total. Eta lookak ziren como zirko. Orduan izan zen como 2010etan izan zen zirko, gero itzuli zen la sobriedad. Eta Heavenly Bodies, Camp eta urte hauetan izan zen como berriz ere, que itzultzen ari gara al zirko. Itzultzen ari gara interesgarria izatea alfombra bat ikustea. Baina azken bi urtetan berriz itzuli gara en plan, no, eske super aspergarria da Met Gala ikustea, super aspergarria da Met Gala komentatzea, eta nire ustez da, ze goraka dau egon zenean, Anna Wintourrek esan zuen, hau izan behar da moda, Bai. Hemen circos de esos de mariquitas los justos, Zuk uste? Ziur nago. Ziur nago, eta horregatik Billy Porter dago... Betatuta. Eta horregatik artista asko daude. Betatutak, eta horregatik artista asko itzuli dira, mierda puta batekin. Zergatik, Anna Wintourrek nahi duelako zerbait garestia, zerbait klasista, eta garestia klasista da fascista. Eta hori da, zerbait aspergarria, beixa, beltza, eta dena perfecto. Eta bihurtu da la élite de la élite, eta bihurtu da zerbait super aspergarria. Fashion is art. Artea. Zubaik zuharzten gauza sartu daiteken eta azte mierdak egin dituzten. Ez que hor daukot beste asunto bat. Costume design, Fashion is art. Mundu osuak egin dau kuadro bat. Ez. Osa, bai, baina gehiengoa izan da hori. Niri odio zait gustatzen. Bale, hori ere arte asko faltatu izan dira. Bai. Baino... Que jendea jarri du soineko bat. Bai, porque fashion is art. Gizonak komentatuko ere, porque mira, txikanian azkatu da nago. Baz bani prostisis, zaharra. Baina incluso zerbait eman digo, baina eski besteak me la pela. Eski incluso, o sea... Asa, Rocky guapo zean. Bai, baina igual zait, Hudson Williams, ¿no da? Hudson Williams. Hudson Williams, Conor Story. Es que no tengo nada que decir. Conor Story bazofion. Mira que les amo, baina Deus, ez ziguten deus eman. Troye Sivan. Troye Sivan en Vaqueros. Deus, oza, eski Deus. Ba, betatu egin dute. Normal. Bai, betatu dute Vaqueroetan joategatik. No, normal ez, baina, sin más, mira, eski dut eman. Eta eski emakumeek ere, gehienek, Deus. Egon dira jitak, Egon dira jitak. Egon dira jitak. Emma Chamberlain. Hori nor da? Emma Chamberlain da... Ilemotza rubia... Ilemotz, bai, como txoritxo buru bat, eta gero Van Gogh soineko zoragarri oso polit bat. Bai, bai, baina zen Noche Estrellada, ez dakit. Ja, la Noche Estrellada, en plan, 2026. Ez zen kuadro hori, ez zen la Noche Estrellada, baina zen Van Gogh orokorrean... Tío, artea. Bueno, hija, ze gustoko zenuen, fan zenean... James Charles Van Gogh jantzita marko batekin berorpegian, gustatu zitzaizun gehiago? Ez. Vale. Baina diot que Van Gogh da una referencia como ya super aspergarria. Pues era verdad. En plan, nina jagoitut beste referentzia batzuk. Vale. Pues ahí ves Madonna. Es que gaueko jitan iritzata Madonna. Bai, Madonna jantzita de El Babadook. Madonna era jantzi zen kuadro batean agertzen den estena batetaz. Bai. Que nik ez dut ulertzen kuadro, ez dut ulertzen orden. Bai, berdina, ez da Remedios Baro, baina antzekoa da. Eta dauka, hola, itxasuntzi bat buruan, eta tela asko, eta hanbat emakume hartzen tela. Bueno, izan zen irabaztea. Eta turuta bat eskuan. Porque da fashion, porque da moda, baina da zirko, eta da
zerbait. Gustatu zitzaidan mordo bat, Performance, kontatzen dugu zerbait. bere alegina iluna izateko. Ze, dabil asko egiten supernena, rubia, rosa, azken bola honetan izateko betidanik gaztea eta abar, eta joatea Met Galara peluka beltz busti batekin bestida del babaduk, oso baliotxoa iruditzen zaite, egia esan. Egon ziren beste hit batzuk. Emakume zoragarri bat, lore horiz jantzita, ez dut ezagutzen Lore bere horiz. izena, baina bazuen como aurpegian pieza oso intrinkatu bat, seguramente kulturalki esan nahi bat duena, lore horiz eginda, eta soineko como hori laranja bat, zoragarria. Gogoan ere, Rachel Ziegler con toda la puestada. Nor da hori. Maskara txuria zeukana, con toda la puestada. Alfombra gorrian argazki ateatzen horrela. Ez oso ikusi? Au. Hori da. Bai. Zego ez deus, ez? No, baina argazkiak ateratzen zituen eta mandibula mugitzen kaskarin bat bezala. Pela. Bai. Nire gustatzen zait asko Kylie Jenner. Bai, la Venus de Milo. Asko gustatzen zidan Luke hau. Niri ez, asko gehiago Artea da bere gorputza. Kendall Jenner Eta da asko como gehiago. que no, niri Kylie asko. Vale. Irabazlea, sin duda, Ez da Madonna? ez Heidi Klum. Vale, bai. Heidi Klum zela como estatua bat. Bai, eta la mujer velada. Galdetu zioten zenbat aratu duzu maki. Bai, 20 minuto. Superona elkarbizita hori. Perfecta. Superona Heidi Klum. Eta besteak, pues eske begira, hemen ditugu adibide batzuk, vale? Eske gordenen post hau honegatik. Da como begira. Kuadro honetan dago emakume bat soineko batekin, bagingo dut nik soinekoa. Oie, baina hori oso guapa da, Hunter Schafer. Ez dituz, kuadro batean dago emakume soineko batekin, jantziko dut nik soinekoa. Vale. Bale, hemen dago emakume soineko batekin, jantziko dut nik soinekoa. Bale, begira La emakume soineko Bezos. batekin, jantziko dut nik soinekoa. La Bezos. Vale. Bueno, esto ni voy a comentar porque va a ser la Primark, o sea... Ja, ber. Txori bat, bajantziko dut txori bat. Oye, por favor. Ikusten, die... Hau da superguai. Ez da Van Gogh, die las... Ez da gizaban. Pues orduan igual itezgarriagoa, Hala ere, no es not my favorite, baina bueno, guai. Nirea bai, nire irabazlea hori da, Emma Chamberlain. Da como, Bai. vale. Hau da, esaten zenuna ez. Ez. Hau ere, osea, emakumea soineko batekin bajantziko dut nik soineko berdina. Kuadroena super basikoa Madonna. iruditzen zait. Bai. Hau da momentu bat. El Babaduk. Porque hemen badago performance, badago jarrera, badago zerbait, ematen digu zerbait. Bai. Bai. Nire izan da mierda bat. Ez dugu aipatu. Baina ez dugu gordeta, nola Katy ditzen da? Perry con cabeza de huevo? Bueno, ez dut aipatuko. Vale. Ez, modelo hau beltzarana. Anok Jai? Bueno. Anok Jai monjas jantzita, doratua aurpegi osoan, eta egiten du elkarbizita zoragarri bat, esaten, zenbat Met Gala egin dizu, ez dugu goratzen. Ja, inbeste die. A ver. Anok Jai, A ver. zoragarria. A ver, itxoin, jarri nire planoa. Aurpegi hau. Anok Jai, perfecta. Barkatu. Bai. Barkatu. Baina eski supermodelo bat da, aurpegi hau bakarrik da Barkatu. posible lehen aipaturiko klasismoaren bidez. Bueno, baina barkatu. Bai. Osea, eta Luka, pues sin más, gauzak diren bezala. Baina, bera, eski da impresionante. Nik ditu naiz loka. Zoragarria da, bera, bai, izan da oso ondo jantzi den pertsona bat modu oso baina da como estatua bat, ere, Met Galetan zehar. como, bueno, eski ilea eta dena. Bai. No, oso guai. Orokorrean, etzian deus erran. Ze iritzi daukatzu jendeak esaten duenean, hau da justo como los juegos del hambre. Ni ematen dit, izugarrizko pereza bat. Jendeak bakarrik detektatzen ditu injustizia sozialak pelikulen antza dutenean. Esto es como los juegos del hambre. ¿Y ahora qué? ¿Qué vas a hacer? Triste zaude, deskuritu dezu kapitalismoa, deskuritu dezu opresioa gaur ikusten Anok Jai doratuz jantzita alfombra gorrian, inbio zu zerbait, edo fan behar zure etxera ikustera los juegos del hambre. Zikuzut email bat ez nuen lertzen. Bai, notau zaitut ez zeudela entzuten eta jarraitu etitz egiten. Barkatu. Jarraitu egiten. Aspergarria iruditu zait, eta netzatak ezkagarria, eta Flipas. artista asko ez dira egon, uste dut horatzean badagoela zerbait, ez dakit. A ber, Met Gala ja dau bastante kristo bat egin, esan egiten jarraituko dute, pero da pixka zirkoa ja amaitu da, duela asko. Orduan hori, Met Gala bat buni, zaharkituta protesien bidez. Me importa. Doiak oso guapa latexeko soineko batekin. Ez zen tematikari. Hori guapa zegoen, ze guapa da. Guapa zegoen. Oso guapa zegoen. Eta Loren Sánchez Bezos, Jeff Bezosen emaztea soineko basikor horreaz Lau Roach-ek estilizatuta, ekarri ditu hainbat komentario gure superaberatsak diren jendearen inguruan, eta honen inguruan bebai egiten ditu komentario asko Sarah Paulsonek.
Sara Paulsonek, Sara Paulson, Matiak Fekalen soineko batekin kritikatzen duela euneko bat aberatsa, baina beti daukot duelo interno haude. Inbizu kolekzio aberatsak kritikatzen, baina zure target audienza badia aberatsak. Lady Gaga. Bai, orduan da en plan, hainbeste molestatzen zaizu jendea aberatsak. Ulertzen dut, fashion alderditik badaukatzu zure mezua eta zure gauza, eta izan bida hipokrita bat famatu izateko bizitza honetan. Baina, bueno, oso politxea soinekoa Sara Paulson, oso maja, musu bat emendik entzuten ari bazara. Jende itxusia joan zena, itxusia horpe, look itxusia. Esan. Beyoncé. Mierdon. Ematen zauen Portaventurako aktoresa bat. Lukasen super itxusia. Portaventura, en plan, egiten badezu como número bat de los aztecas, edo lako movida bat, zezen como no te pases, gauza tribal bat, bai, baina nola zaten da, como Día de los Muertos, como movida honek. Niretzen merkea. Zeukan hemen, niretzat kaskua da nire arasua. Ikusten zen merkea. Kaskua da nire arasua. Aura zin, egin ditu como review batzuk, eta zen zuen, eske Shane, eske da Shane. Bai da. Da Shane, osea. Eskeletua, guantetxuekin eta dana. Oso itxusia, Rihanna, ez da bat ere gustatu. Bat ere, ez. Sabrina Carpenter... Ez zitzaidan gustatu, ematen super drag race eman zidan. Da como... Egin zuen soineko bat filmekin, en plan, pelikula filmekin. Badakizue pelikulak, como... Joder, no, ez da tira... Film. Film ditzen da? Claro. Pues horrekin. Ez que euskeraz film ez da hori. Film da pelikula bat. Baina eske gazteleraz bai se llaman las películas. Bai? Bai. Ziur? Egia da, bai, una tira de película. Ez da como carrete. Carrete da gordetzen dien kaxa. Vale. Claro. Bueno, la lista. Esto seguro que esto dela. Ez? Bueno, horrekin egin zuen, eta como, gero headpiece bat, ez dela bat ere gustatzen. Ez zetorren inora, ez zetorren inondik. Katy Perry... Katy Perry guapa nire ustez. Uste dut Luka ez dela gustatu Katy Perry delako. Nire Luka gustatu zait. Gustatu zait, arrautz batekin buruan. Gustatu zait. Hudson Williams. Con toda la puesta da. A ber, nik baloratzen dut gutxinez makillaje eramatea gizon batek. Hori eramateko ez eraman. Ez nagoa dos. Vale. Nire zuten makillajea. Gustatu zizu makillajea? Ikuspuntu benetako batetik. Bai. Benetan. Asimetriko. Begi bakoitza kolore bakoitza. Bai. Egia da, que konparaketak laguntzen dio asko. Eta el after party? Ez dut ikusi. Ez oso ikusi. Dau bideo zoragarri bat. Beira, modaren industriak badauko mierda guztia eta movida hau. Baina badauko zabore bat, como oso 90s. Eta dau bideo bat, Hudson Williams eta bere lagun Mariquita eta Mariliendre guztiak con el palo metido, sería unas estiradas millonarias neoyorquinas, itzultzen after partitik horrela. Eta paparazziak agertzen dira, sería goixoko zazpiak, eta la Hudson Williams con toda la puestada, marinerito jantzita, boina batekin atzeruntza, kamara egiten ez, utzi. Eta uste dut, elitismo honek, eta nire kuadrilla repelente osua egotea New Yorketik zazpietan volkaditas paparazziak eskibatzen dela fashion industriak daukon benetako triunfoa. Eta hori itzuli behar da. Itzuli behar gara a las Lindsay Lohans y a las Paris Hiltones. Eta egin du... Hori da, ez? Hudson Williams egin du kristoneko Lindsay Lohana da. Bai. Eta hor superados nago. Nio zertan, zer usten dut Hudson Williamsetik? Zer? Berak esaten duela modu publikoan fama nahi zuela. Malegro! Eta berak nahi zuela ospetsua izan eta beratxa izan. Ematen dau marikoin insoportable bat. Oso guai hori esatea, porque nahi hagut hori esatea, ez den esatea, no, es que niri famak ez dit aldatu. Es que ni humilla nahi. Venga, hombre. No, famak aldatu nahi. Famatu haiten nahi zen segunduan ahaztu ditut lagun guztia. Nik fama nahi nuen eta nia bedatxizten nuen. Girl, Tara Lapson, Girls Trip. Zer? Pues horri burizte egiten du. Bai, I'm a girl's girl, but what happens when a girl wants fame and money and... No sé qué? La Hudson Williams. Bai. Nire ama, zen nahi du, tia. Zurea zen, ustean nire telefono bazela. Erantzun zuzenean. Ez da momentu, ahora, eski gainera ditut nire nahi, aztur nahi duela kotxeko giltzak, eta ditut nik kotxeko giltzak, pues sentitzen dut. Pues nahi kotxe, en bizikleta, lanera. Nahi dut egin albumaren inguruan? Bueno. Se denbora goi ez. Oh, ja! Azkartxo, vale, Girls Trip. Azkar. Aurrekoan aipatu genuen, Zara Larsonak atera zuela disko bat itzen dela Girls Trip. Bai, aipatu zenuen atera zuela remix bat Inarekin. Eta gezurra da. No, eske, beti izaten zen Inarekin zela, eta batean, no, Ina ez dago, Eurosummer Shakirarekin. Vale. Nik ulertzen du Shakira artista oso handia dela. Shakira historikoki izan dela norbait oso garrantzitsua, eta nik ez diot hori kentzen. Horai bai, niri Shakira ez gustatzen? Niri Shakira mateet kristoren aspergarria iritzen zaidela?
sentitzen dut. Shakira. Are gehiago bere oraingo eran, como que bere semeak eta no sé qué, ai, eske batit pereza, en plan. Perdón que te sal... Sentitzen dut, niri Shakira ez te gustatzen, jazta. Vale. Que dena perfecto, artista handia da, egon da Rio de Janeiran egin du kristoren kontzertu. Abesti oso onak ditu. Abesti oso onak ditu. 80 Eta nik ez dut, osea, bere aurkat dut, baina eske aspertzen dit, ez da gustatzen. Eta egin dute Eurosummer, osea, zapuztu dute abesti hori. Yes. Eta disko orokoran niretzat izan da bajoia. Bajon. Badaude momentu oso divertigarriak. Jarriko dire momentu gogokoena. Da virala egin dena TikToken? Bai. Gozer. Pero es que da oso ona. Eta nik ulertzen dut. Eta berriz nire ama. Jesus. Ezin diozu hartu. Hau da oso ona. No. Descojonada, Me encanta. Bai, Nor da, JT? Es que JT edo Horixe da. Margo XS, ez dakit nor diren. Ba beira, musu bat hemen. Eta gero, Pus Pus, da niretzat remix onena. Ba beira. Pus Entzun Pus zuen etxean. abestek dauka momentu bat, dela, oso ona. Ai, Jesus. Zuenak itzu badauko gula sistema bat musika pintxatzeko. Jarriko gondik horrela eta jazta. Vale. Eta honekin utziko zaituztegu gaurkoan, mila esker kapitulo entzuteagatik, zoragarriak Bai, zarete. ez dugu egin behar izun testa, baina beste batean berriz. Testasetako ja, si, beti Ea noiz egiten ditugu denak ongi. Beti aprobatzen dut. Baina ez egin behar ditugu denak ongi. Nik igual. Bueno, edo ba, hau izan da dena maitiak, mila esker, hau gertatu da azken egunetan, eta komentatu nahi genuen. Urrengo batean gehiago. 101. kapitulua, berriak, create a new persona.